etxeko txuak, nik jotzen ditut atiak, nik jotzen ditut atiak eta ondo erantzun jendiak. Agur ta agur jende nobiak, berri honen bat dakargu. Atentzion bat eduki bezan, inorka ditu nahi badu. Adan ta Eva egin zutian, paradisuan bekatu, gure neke eta trabajuak handikan ziran gertatu. Jauntzerukoak bere alarik ordutik zuan pentsatu, denborarekin beharko zala beste baren bat kreatu. Eba edera Jose Perekin Belenen degu topatu, hango estalpe pobre batian eman zioten ustatu. Estalpe pobre horretan zeuden Jesus, Maria eta Jose, gure munduaren ejemplorako berak nahi zuten alaxe. Hauaiziaren ebela, airian da bilorbela, etxe ontako jende leialak, gabon jainkuak diela. Zapata txuri paperez, euri denian baterez, nagusi jauna esan bizaigu, hasiko geran eroez. Eskutsuritan papera, magian urrez platera, lotxago gorrez, eldu gerabe, jauna berorren atera. Horrokor goian izarra, errekaldian lizarra, etxe ontako nagusi jaunak, urre gorrizko bizarra. Gorriz du bizarra eta zilar zurizko espalda, herri almiko zegina dauka Elizarako galtzara.